Eman dezatela pauso bat aurrera Gabonetako zurrunbiloan sartu direnak. Eman dezatela pauso bat aurrera beherapenetako eromenean erori direnak. Eman dezatela pauso bat aurrera aurten Gabontzarreko afarian koinatuarekin haserretuko direnak. Koinatuak, bai. Eta orain, eman dezatela pauso bat aurrera EITB maratoiari diru ekarpen bat egingo diotenak. Bai eta bai, nik bai, eta zuek? Kaixo lagunak, eguerdion, azkenian heldu zaigu maratoian egun handia, gaur abenduak 14 eta Amaia Urain ongi etorri, zer modut? Ondo, eskerrik asko. Ongi, bueno, Asgizerretik antzatoz, zer da ze Asgizer? Asgizer da Gipuzkoako minbizaren aurkako elkartea. Vale. Osea, badago beste elkarte bat, sedea badaukala Gipuzkoan, baina gugera Gipuzkoan bakarrik gauden elkarte bat. Ados eta aurten bat indezue maratoiakin, ez da? Bai. Egia esan oso garrantzitsua da zuen ekarpena, zeatik minbizia ikertzeko ezinbestekoa dia xoxak eukitzia. Bueno, eta zukalden reposteian zemuz moldatzen zeago zogintzan. Nik uste ondo. Ondo? Igual hobeto egitena. Ordun ezin hobe, zeatik hemen erdizka ibiltzean egizateuna, oso ondo ibiltzea, ordun ondo emango gea. Elkarrekin opiltxo bat ingo deu, ikusiko zu pistatxona, eta geho gainetik topin desberdina jarriko xio, eta lagungarri kaki marmelada ez, baino kaki sukaldatu bat ingo dugu estitan. Adi launok, saio goxua dakauta. Bueno, lagunak, eta Amaia, garatuko izuet pausuz pausu, osagai desente dakau maigainean, eta nondik noa ibiliko gean. Bueno, hemen txedakaun osagai hauekin opila ingo deu. Hemen ikusten dezu irina eta gurina, ingo deu gurina molden eman, irin pixkat, bakeo ondo ateatzeko bertatikan. Eta bertan sartuko deun, hemen ingo deun orea. Oreo egiteko, ingo deu gurina, pomadan jarri, arrautzekin naztu, ondoren hemen dakau pistatxuan pralinia, eta hoi listo dakaunean, gero lehorrak sartuko eskeu. Lehorrak dia irina, azukre eta irina baino pistatxona. Sartuko deu, naztuko deu, molden jarri eta labian ingo deu. Hoi izangoa oinarria. Eta gozan deun bezala gauza batzuk ingo xiu gainean jartzeko. Batetik, pistatxo garrapinatuak. Pistatxoak sukaldatu, azukrekin garrapinatu batzu jartzeko. Eta beste alde batetik, hemen ingo deu krematxo bat. Krematxo tofe antzeko bat. Ingo deuna da, sukaldatu azukria, karamelua ingo deu, karamelua inostian gurina botako jau, hor tofe bat sortuko deu, eta tofe horrei gorputza emateko, hemen dakau gelatinatxo bat, bustiko deula lehenuo, tofera sartuko deu, eta gero hemen dakau estilla, pralinia eta gaztak krematua, ingo deuna da, hiru horiek naztu, eta tofea bertara botatzen jun, naztu, gero opiltxuan gainean jartzeko. Opiltxuan gainean jarriko deu tofetxua, tofetxuan gainean garrapinatuak, eta hoi gutxi balitz, gero krematxo bat ingo deu, gainetikan guaindik eta gehiago aberazteko. Nola ingo deu? Erraz, baino marian jarriko deu txokolate txurila, eta gero pralin eta azukre gaituko dio, eta gainetik botako dio. Eta esan dakoa, hoi gutxi balitz, kaki pixka dakago hor, ingo deu zuritu, laukitxotan, sukaldatu estillakin, eta plateran lagungarri jarri. Ados? Ados. Eharra dakau. Bueno, lan pixka badakau, ingo deuna da, beitu nik, emango izkizut osagai hauek. Bai. Emango izut arrautza, hemen dakazu pralinia, hau, nahiko pomadan dago, bale? Beitu, pomada da, pomada bat izango basan bezala. Gogorra ez da ozgailukua, baizik eta ja temperatura hartu du, baina bihuntzen badeu urtu ingoa, eta urtzia ez da komenik, gorputza behar du. Emango izutena da, barillatxo bat, boltxo bat, eta bertan nazten jungo zea, aurrena gurina arrautzekin, gero pralinia botako zu, eta dena listo dakasunean, esan deun bezala, hautza gehituko izkiozu, bale? Venga, hoi zure kontu, hemen txe, eta ni esan deten bezala, tofiakin jungo naiz, eta zure barilla hemen txe dakapa txintxilika. Vale. Gurina moztu iten dut sartzeko edo ez da beharrezkoa? Nik uste dut barilla, arrautza botatzen zunien da horre energia pixkat eman, ja nik uste nazten jungo diala, vale?
Bueno, eta konta iguzu, Azgizer, zer da zehazki? Esan dezu, bueno, minbizia ekiteko elkarte badala, Gipuzkoan bakarrikan, baina zeiten dezu bertan zehazki. Bueno, guk ditugu bi arlo garrantzitsu bezala, ez? Lehenengo daukagu psikologia arloa, eta horren barruan guk daukagu psiko-onkologa bat. Bai. Eta berak egite ditu alde batetik, pertsonekin, bai gaixo eta baita familiekin zitak euki, azkenan psikologara juten zean bezala. Eta gero beste alde batetik ditugu laguntza tailerrak. Bueno, gukola ditzen diegu. Eta hor da, elkartzen dira bai voluntarioak eta baita gaixoak, eta hor egite dutena da, beraien artean hitz egin. Azkenean zuk psikologara juten zea, baina igual berak kontatzen dizuna ez dizu balio. Eta behar dezu, esperientza aukidun pertsona batekin hitz egin. Bertatik berta bizidunakin eta azkenian, bai. Gure voluntario gehienak gaixoak izan dira edo dira, gaur egun oraindik ere bai. Orduan hori beraiekin hitz egiten dute, eta hitz egiten duten bitartean eskulanak egiten dituzte. Eta orduan guk eskulan horiek gero, merkadiotan saltzen ditugu, eta diru horrekin ikerketarako ere irabazten dugu. Orduan azkenean da ziklo bat ez dela. Ze ona. Eta zezan behar nizun, esan dezu gaixuentzako, esan dezu izan dian antzako eta danantzako, familientzako ere bai? Azkenian gaixotasun hauek famili gero guztiak zapustu edo hankaz gora jartze ditu, eta azkenian danak behar izaten dugu laguntza, ez da? Psikologarekin hitz egiteko arazori gabe, zitak dira hori, bai familientzako, baita gaixontzako ere bai. Eta gero, normalean tailerretara gaixoa juten dira, baina familiaren bat ju nahi baldin badu ere, ez dago inungo arazorik. Nun dago gune hau edo nun elkartzen zeate? Donostin gaude, eta daukagu sedea Pagolan. Pagolan, bale. Badago diputazioko lekutxo bat, eta hor daukagu elkartea. Hor daukagu sedea. Zenbat kide zaudete bertan? Duela gutxi hasi ginen, 2018an hasi ginen, orduan momentuz ez ditugu nahiko genituzken guztiak. Baina, bueno, bagaude egun da gutxi batzuk gehiago, orduan hor gaude gutxinaka, hori da. Eta bertan iten dezuena zehazki, bai, esan dezun bezala, psikologokin lanain, jendekin neon, dirua lortu aldan neurrin, zer lorpen lortu diagoa ingoz, zein da helburua, noaino iristia? Bueno, guk nahi deguna da, guk badaukagu Gipuzkoan dauden ikerketa talde batzuk, beraiekin lan egin degunak edo elkartearen parte izan direnak. Orduan guk nahi deguna da, dirua lortu beraiei emateko, eta beraiek beraien ikerketak egiteko, eta behar duten erako. Orduan, hortikan ere badago beste proiektu txikitxo bat, gero igual itzaingo deguna, eta horrekin ere, diru hori lortu nahi dugu, ikerketarako. Eta adibidez ikerketa hauek minbizi zehatz batzun ari da jute zate edo dia orokorra da edo... Gu gea elkarte orokor bat. Guk ez daukagu ez gera minbizia konkretu baten elkartea. Orduan, printzipioz, guk nahi diogu dirua eman minbizia guztiei. Egia da, guk lan egiten dugun talde horietan, lantzen dituztela bi minbizia tipo. Bat izango litzateke hepatikoa, eta bestea bai da gehiago minbizia, mama minbizia, bularreko minbizian lan egitea. Momentuz, bi horieken ari gera, baina gutxinaka saketuko gera igual gehiagorekin lan egiten. Eta azkenian biharra danetan egongo da, ez da? Ni pentsate batzutan jende gehiago daolako, bestan igual batzuk... Jende gehiago dauden minbizia horietan, gehiago ikertzen da. Hori da, igual nahi gabe, denbora poderioso pasadian histori guztiakin, nahi gabe. Azkenan, adibidez, nesketan bular minbiziak asko eragiten du, asko mugitzen du, baina badago baita gizonetan bular minbizia eta horretaz ere ez zaitz egiten. Orduan igual hortikan ere gehiago landu beharko litzateke, gehiago ikertu, azkenean denen garrantzi berdina daukate, baina azkenean gehiago mugitzen duena gehiago ikertzen da, hori horrela da. Eta azkenean, zergatik sortu zen, Azgizer, zer biharra ikuste zen gehiena hor? Gure elkartea sortu zutenek, zeuden hor lehen hitz egin dugun beste elkartea handi horretan, eta beraik ikusi zuten, Gipuzkoan, zegoela behar konkretuago bat. Azkenean, jende asko dago Gipuzkoan, alako beharrak dituztenak, eta azkenean ikusten zen behar zela hemen dirua lortu, hemen inbertitzeko, eta hemengo jendeari laguntzeko. Orduan horregatik sortu zen azkenean. Gehiago ez horren beste dirua generalean lortu eta gero banandu, baizik eta konkretuki hemen lortu eta hemengo eman.
ados. Bai, askotan, bai, bertakoa, eta ez deba inbeste moitzen, erresago zendiakalako, ez da? Emango goiara bat o zerbait hau botatzeko, hola botatzen dut. Mingaina bat emango zut, eta hola botako zutena batea. Bale, zertxean, pixkat igual arrautzak gotzak eta goztu indizu, Bai, bueno, mugituko pixkat igual hola, eta... Gauza bat ingo dugu, trukito bat emango zuet, baina hau izan behar du 10 segunduko, bestela arrautzak gortu itezaigu. Epeldu bakarri nahi deuin. Orduan, sartuko dugu bertara, bueno, bornitxo batako domendikan, eta emango jo 10 segundu, Garrantzitsua da, 10 segundu bakarri ematea. Hor, 30 eman di jo, baina 20 di joanian atea ingo dugu. Hemen karamelua martxan dakat, bale? Bela, behatzi eman dizkio, a ber. Bai, ez dena iberotzia, zera behatzen bade, orduan bai liada egiten deula, Baina hemen energia pixkat emate jo, eta zatezu, ba ez da bigundu. Emango zio beste 5 segundu. Baina beto da pixkanak agutia, zeratik ematen baizkio 30, daia, arrautza gortzen mazaigu, guriak indu. Emango zio beste 5 segundu. Egongo geha adi, emera azukrea martxan daka, garrapinatu egiteko. Inaldezu sekula garrapinatuak. Jan askotan, baina honegin... Bai, eta, ze harradan ferita junda hor garrapinatu da benia martxan, ez da? Baitu, jau. Orain bai. Orain bai, arrautza ezaigu gortu, baina dena nazten hasi zaigu. Eta orain hau bota. Bertan pralinia eta ekin. Vale, hau, beitu, guain hasi zaigu potoltzen, guain da momentua, energiakin egon berreala, bueltaka, hola, feritako makinak egoten dian bezala gelditu gabe, berdin. Eta, Amaia, bertan, adin guztetako jendia dao? Bai, bueno, egon daiteke. Igual orain ez ditugu adin guztietakoak, gazteak, azkenean ez dakit ez delako detektatzen, edo badaudelako igual elkarte pixka konkretuagoak horrelako paziententzako, baina bai, printzipioz gu irekita gaude mundu guztiari, mundu guztiako gaixotasunari, mota guztietako minbiziari, orduan, bai, bueno, normalean eukitza ditugu gehiago emakumeak, eta hori, bai, igual 50 urteatik gorakoak. Baina, bueno, printzipioz hori. Bai, logikoa godala, bai, misia bertan sortzia, ez da? Eta azkenean ere, dia laguntza eskatzen dutenak. Ja. Baina, bueno, hori gizonezkoek gehiago gustatzen zaigu laguntza eskatzia? Bai. Guk ditugun paziente guztien, igual 5% izango dira gizonak ez gehiago. Bai, Bai. Emakumeak grina itezu zuen artian indarra hundila daka zuen, gu gure kontu jutegea eta gero paetan kontra jotzegea. Ai, ama. Bale, orain, hauek bota erditut. Bai, hori guain, 3 bota, hori da, lasai, opiltxuain, eta earki geldituko da, ikusiko zu. Bueno, eta Amaia, badakit etzeala eskutzik etorri. Etorri zea epuin batekin eskutan, pinu hausarta. Bai, hori da linitza egiten egin zan proiektu berri hori. Vale. Da, ipuin solidario bat. Bai. Eta sortu zan, duela ja urte deixente, asko kostatu zaigu ipuin ateratzea, baina duela urte deixente gure elkarteko voluntario baten semeak idatzizun historiotxo bat. Bai. Nola bizizun bere amaren minbizia gaixotasuna. Eta hortikan aurrera, voluntario horrek, ume horren amak, ipuin idatzizun, eta guri eman zigun. Ipuin horrekin, nahi genuen egiteko. Orduan hori, ja ipuina gurea da, lortu dugu ja marrazkak eukitzea, editatzea, ateratzea, eta hori. Eta orduan, ipuin horren salmentarekin lortzen dugun diru guztia, emango diegu, lehen horritz egiten genuen Bio-Gipuzkoako talde horiei. Osea, que zoze txukuna, eta ipuin hori, ze kontatzen dugu ipuin hortan, ze topatuko dugu bertan? Pues ipuina azten da, ume baten historiarekin, egunerokoan ikusten ditugun umeak, eta ume horrei kontatzen diote, bere amak minbizia daukala. Eta hortikan aurrera, pixkat umeak bizi duen esperientzia, nola ikusten ditu medikuak, esplikatzen da pixkat minbizia nola doan organo batzutatik bestetara, zer dan metastasia, minbizia munduan egunerokoan entzuten diren hitzak, baina igual umek ez dituztenak ulertzen edo ezakizkitenak. O kostatzen zaiguna behi nola konta, o ze konta, eta zezateu bertan, adidezen umei kontatu behartzeie guztia, kontatu behartzeie nola, o igual egin guztia ez baino gezurrik ez, garrantzitsua. Karo, osea, azkenean da pixkat komplikatua, ez? Azkenean familia bakoitzak ikusten du nola kontatu edo nola ez kontatu. Gure ustetan garrantzitsua da umek dena jakitea. Bueno, dena. Gauzak jakitea. Ama gaixori baldin badago edo aita gaixori baldin badago. Gaixori dago. Amak edo aitak minbizia baldin badauka, minbizia dauka. Azkenean ikusten dugu minbizia hitza pixka tabu bezala. Askotan esaten da, gaixori dago, gaixotasun luze bat eukidu, gaixotasun garrantzitsu bat dauka. Baina ez da hitza esaten.
Eta guk ere kendu nahi dugu pixkat tabu hori hitzari. Ez azkenean, garrantzitsua ikusten dugu umeek jakitea, igual ez da beharrezkoa jakitea guztia operatuko dute, ez duten operatuko, nolako tratamendu okiko, baina bai, gaixori dagoela, ze gaixotasun daukan, eta gaixotasun horren aurrean nola... Jokatu edo nola lagundu, edo maitasuna mamertzaiola, hori da. Zazkenan umeak oso garrantzitsuak dira. Baina egia esan, bai, beti entzuten deunean minbizia, gogorra izatea, eriotzakin lotzen dugu, ez da? Bai. Eta, baina, bueno, egia da gaur egun, zorionez jende asko gaur reiteula, eta gero eta gehiago, ez da? Baina gero eta gehiago inbiar dugu, ez da? Eta horregatik zaudete hemen lania. Hori da. Horregatik ere, minbizia ikertzeko oso beharrezkoa dira, adibidez maratoia egiten nahi dana, ez da? Eta danon artean bultzada behar bat emateko, ez da? Bai. Bueno, hemen ikusi ez zuen nola indeten, Pastatxo indez, gazta freskoakin, bota jote estilla, azukre, eta guain botatzen jungo naiz hau, suabe, behin hau urtuta gero bertan. Hau behitu, bustilla da honian, urak enduko jau soberan dakana, horrela, zanpatuta, eta hau oso errez juten da, behitu, sartze unian, eta berua ikutze unian, behitu ja, deseit nitea. Horren, emango jau hemen bi huelta, horrela, eta guain jungo naiz tofetxo hau botatzen nasketa ontara, eta zuko ire listoak azu, ez da? Bueno, guantxe hueltan, erreportai bat ikustea jungo gea, ingo deuna da moldetxo jai hueltan ondo jarri, opila sartu, eta garrapinatu horiek bai, ati indetor bi gauzakin egon batea eta liatzen nahi nintzen, hor uningotena da, hau txukun jarri, eta bitartean erreportai bat ikustea jungo gea, bale, Amaia? Bale. Zehazki jungo gea, amatriain frutaden dara, ikusiko zuek goierrian dao, eta gaurkoan estillakeak utziko izkigu. Mordoa dazka, eta denakonak. Oazen area. Eguardion, Jose Luis naiz eta amatriain frutadetan gaude. Fruta eta bareztik ez gain, estiak ere baditugu, eta gaurkoan horretaz hitz egingo dugu. Bueno, hemen dendan, 20 esti mota diferente ditugu. Eta beraietatik 6 aukeratu ditugu gaurkoan hitz egiteko. Limoiarena, milalorea, nisperoarena, gaztinendorena, aguakaterena eta aritzarena. Lehenengoa izango da, hau, limoi zuaitzaren estia. Esti hau da azarren oso antzekoa, suabegoa. Eta hau postrak egiteko oso esti hona da. Eta gero, bueno, propietate asko ditu baita, beste guztia bezala. Esti hau Malagati dator. Bueno, gure esti guztiak dira nazionalak. Ikusten dezute, dena oso naturala dela. Esti hau da betikoa, milalorea. Segun ze portzentai daukaten lore batena edo bestena, katalogatu daiteke, monovarietat tal bezala, eta milalore da, lora guztien arteko nasketa. Baina honek berezitasun txiki bat dauka. Hau panalakin dago, badau jendea, panalatik jatea gustatzen zaiona. Estia horrela jatea, zaporeak gehiago nabarmentzen da. Zulotxoak hauan sartzean, esplosio txiki hori ere oso interesgarria da. Hau nispero estia da, eta estia hau alikantikoa da. Estia hau katarrontzako oso ona da, kalmantea ere bada, eta komunera joateko ere lagungarria da. Ikusten dugu bezala ez dago hain gogorra, baina batzuetan dago harria bezala gogorra. Hori ez da bat ere txarra, eta berriro likidora bueltatzeko onena da kazola batean udetan sartu eta berotzen jarri, baina ez irakiten. Berotzen, suabe. Albalima da, 40 gradutik gora ez da dira pasa. Bere propiedadak mantentzeko. Eta, bueno, gero estia ere, ez da kadukatzen berez. Bueno, goazen lorrengoarekin. Hau da, gaztainondoren estia. Estia hau, niretzako da, berezinetakoa. Zadi dauzke, propiedade pilo bat. Gehien bat, dauka vitamina C gehiena. Esti guztietatik gehiena. Eta esteak konpontzeko oso ona da, eta odolaren zirkulaziorako ere oso gomendagarria. Esti hau dator Zamoratik. Goazen aguakaten estiarekin. Esti hau Malagati dator, dauke burni asko, anemiantzako zoragarria eta hipertensioa kontrolatzen ere laguntzen du. Oso goxoa dau, eta besteak baino ikusten duten bezala ilunagoa da.
baina ezti oso berezia eta oso ondo saltzen dena, zati, bueno, aguakatea orain ere modan dau eta jendeak asko erosten du. Zaporean alde da besteak baino pixkat fuerteagoa, baino gozoa, eztia da. Bueno, eta azkenik, aritzaren eztia, edo mielato, bale? Zergatik mielato? Ba, aritzak ez duelako lorerik. Nola lorerik ez dagoen, erleek hartzen dute zuaitzen resina. Eta hortik sortzen da, ezti berezi hau. Oso ona da, fuerteagoa, ilunagoa, eta propiedadeak ere asko ditu, beste guztiak bezala, eta hori, ezti oso berezi eta zoragarria. Bueno, eta nola frutaren da batean gaude, eztiak eta frutak elkartuz, ba gauza onak ere ateratzen dira. Eztia zanahoriarekin nastea. Edalontzi batean, eztia, eta sartzen dugu azenario bat, baina zurituta. Sartzen den tokiraino. Eta uzten dugu ordu batzu. Eta hor, hasiko da irtetzen likido bat. Likido hori hartzen duzu, eta hori da estarriarentzako, katarrontzako eta oso ona. Eta gero, limoiarekin. Limoizuku bat hartu, berotu, eztiarekin nahastu eta gargarak egin, eta hori estarriarentzako baita ere zoragarria. Bueno, ba, hau izan da gure gaurko ezti aukera, espero dut interesgarri izatea. Eta, bueno, hemen gaude, Lazkaoko Amateria Frutaden dan, eta edozen gauzotarako, hemen gaituzue. Hurrengora arte. Ai, ama, Jose Luis, ninauken maitaliakin estian againea, limoia nahi estia dastatu. Eta hor pare bat esan ditu, goguak nigatu naukela dastatzeko. Area, junberko ilazka ire bila, eta area frutaren dati pasa, eta estila ekarri etxea. Eta badakizue, maratoian telefonuak irikita daudela egun guztian zehar, eta animatu zaitezte, bizun, deia, o aldizuen neurrian, baino ekarpenak oso garrantzitsua dira. Ez da, Maia? Bai. Ezin inbestekoak. Bueno, animatu, esandakoa. Hemen txegaude, bakizu, hemen laga ekasolan, pixka beatu zaizkit, atea ditu, baina, bueno, betu, ze itxura hartzen nahi dian, hemen nahi naiz, banaka pixkanak askatzen, gero opilan gainean jartzeko, eta ingo deuna da, betuzuk, oreakin hasi zala, ingozuna da, opitxo amaitu iten, bale? Gurina hartuko zu, zu bihatzak pixkatik inola, bueno, pixka finona zu ibili? Ez, behatzak ingo ditut. Bihatzakin ondo, garbila eskazu eta, bale. Oso ondo, baina. Bueno, eta leheno hitzeiten egon geha, bai, heldueik nola adierazi umetxoi gurason bat daunian, minbiziakin, ez da? Eta hau alderantziz gertatzen da nian? Igual pixa zaiago. Bai, azkenan nik uste ere... Bai, ziklua ja ez da normala, eta ja hor ja... Nik uste hor garrantzia daukara, umeak ze adina daukan. Ja. Igual, 3 urteko ume bati, 2 urteko ume bati esaten ez dauka ingo zen. Karo. Igual ja bai, 15, 16, ja, hor ja ez dira ez da umeak, ja gazteak dira, igual hor... nik uste kontatu hartzaiela. Gure ustetan garrantzitsua da kontatzea. Ikusi beharko da, nola esaten diozu, baita ere, ze nolako minbizia den. Ze minbizia guztiak ez dira berdinak, tratamendu guztiak ez dira berdinak. Orduan, hor reukiko du garrantziak, igual pastilla batekin, badaude kimioterapia batzuk, pastillarekin egiten direnak etxean. Orduan, igual, holako zerbait baldin badauka ez da, ez da ingogorra, ospitalera behar baldin bazea bezala, edo ospitalean ingresatuta egon behar baldin bazea, edo operatu egin behar baldin badizute. Orduan horrere ikusi behar da, horregatik gure ustetan oso garrantzitsua da psikologo batekin hitz egitea. Ja, eta bakoitzan biharrak, segun nola dan pertsona, segun nondi jo behar duen, edo... Hori da. Azkenean, psikologoak profesionalak dira. Horrek badaude gaina psiko-onkologian espezializatuak dauden pertsona batzuk, eta horiek dira badakitenak nola egin behar den, nola esan behar zaien, edo esan behar baldin bazaie, edo ez, edo nola hartuko duten umeek, edo gauzaile guztia. Eta hori, adibidez, zaila ikusten dut, baina azkenian notizia hauek guraso batei ematia ere? Zaila, oso zaila. Zen igual txekartzen nahi zazalian, daia markoak atetzen ezkin. Bai, zaila da, ze azkenean guraso batentzat garrantzitsuena bere semalabe dira. Eta hori hola da. Orduan, zu guraso bezala, inoiz ez duzu zure semalaba arriskuan ikusi nahi.
Eta olako gaixotasun badaukala esaten zutenan, zuzenean arriskua ikusten duzu. Orduan, hori, azkenan, hori izaten ari ginena laguntza bilatzea, gurasoentzat, seme-alabentzat, mundu guztiarentzat. Azkenan oso garrantzitsua da laguntza edukitzea, ikusteko zuk ere nola aurregin zure semearen edo zure alabaren gaixotasun hori. Zugorra izan behar du, zugorra. Bai. Eta bueno, gaur egun, azkenian, ateratzen dian gaixoetatikan, zenbat egiten du aurrea? Portzentaje hau nola da aldatzen? Bueno, badakigu giota gaixo gehiago daudela, giota minbizi gehiago daola, eta ez daki portzentaje hau antzekoa dan, hobetzen nahi dan, segun zen minbizitan aurreiten nahi gehan. Gauza asko daude, azkenean ikusten dugu edo guk aztertu ditugun datuak ikusita, gaixotasun gehiago dago, pertsona gehiago gaudelako munduan. Pertsona horiek helduagoak direlako, azkenean adin gehiagoko pertsonak dira. Eta orain, egia da, COVID-aren gauza guzti hauekin, beranduago detektatu direla gaixotasunak. Lehenengo jabetean detektatzen baldin bada. Hori zergatik, igual katarro handi batekin gaude oso erbait ez geha juten, oso zerakau, eta nekatuta gaude, ez dakit gaude, eta igual uste du COVID-a eta azkenean ere, egon dira urte batzuk, medikura jutea ez dela ere hain erresa. Orduan, zu medikura juten zeanean, medikuak ikusten dunean gaixotasun auki dezakezula, gero onkologikora, adibidez Gipuzkoan onkologikora juten zeranerako, eta ja onkologoarekin hitz egiten dezunerako, baia pasa dira hilabete batzuk. Orduan, hilabete guzti horiek... Eta ondo harrapatu berdea eta momentuan harrapatu berdea historiak, ez da? Hori da. Baina guk ikusten dugu pixkat horregatik dela, pertsona gehiago daudelako munduan, zarragoak geralako, eta asko kostatu zaigulako minbiziari aurre egitea, orain arte. Denbora tarte horiek txikitzen baldin baditugu, guk uste biziraupena asko zaltuagoa izango dela. Eta nundikan ikertzen izaten horietan, ikusten dia adibidez, mamila nundi dator, gaitza nundi dator, bueno, emango izuten bentsuen, hori galdetu nahi nun eskuarekin edo... Baitu, nik iten detena da, bota bertara, bota batzuk ematizkiozu, hola tiki, eta berriro botatzen dezu bertara, bale? Naha zuen mendik honea bota, eta gero bertietekan ja horrea. Ez dakit... A ber, badaude faktore asko. Askotan esan da gaizki jatea, erretzea, edatea, kirola ez egitea. Faktore horiek existitzen dira eta errealak dira. Lagundu iten du, baina ez da oinarria igual. Baina igual ez dira oinarria, orain ikertzen ari dago bagenukan elkartean beste mediku bat, ikertzen ari zela genetikoa izan daiteken edo ez. Hori matu baietz batzuk, ez da? Hori da, badago, horrendikan duela gutxi asistiren ikerketak, baina badaude ikerketa batzuk esaten dutenak, zure familiako bi pertsona gertu, adibidez, zure aitak eta zure anaiak, zure amak eta zure semeak, minbizia auki baldin badute, zuk badaukazula eukitzeko hori da, probabilitatea handiago bat. Orduan, hori azkenean, oso zaila da horrelako zerbait ikertzea, eta orduan, hori, ikerketan gutxinaka, ari gera, aurrak atxeregitxarraka. Momentu batean, barkatu, eskua garbituko ditut. Noski baietz. Beti bai esatea, ni hori adibidez, historiaz abokado zindetela eta herri asko ibili naizela, eta bai, honekola, beraka, bai, turkito badakaola, beraka egin behar da, bisat arrebesagea hemen da, eta zezan behar nizun. Nik horatzen naiz, kontatu zila gizon batek Araban, esaten, patatak ematizkiot behiai, leheno beti, oitura zeo, larretako, eta patata txikiak, satarra, beti behiai ematen zizkiola, eta behiak ez zuela jaten patataikan. Zaten, ez duela jaten patata behiak, zibizita guztian jateue. Eta hoi, igual, guandala 40 urte, 80. hamarkadan. Eta botatzen zioela sulfato batzuk, kanzerigenuak zianak, eta behaiek ez zuen jan nahi, zatik anzioz ez nabarmentzen zuen. Eta egia esan, gaur egun, hori danak, debekatu dira, baina ez dakik danak noaino. Hori da, azkenan ikuste, gero eta ikerketa gehiago, ikusiko dela, gaur egun jaten ditugun gauzak, onak edo ez ditu, onak diren edo ez. Orduan, hori, itzi dena eginana. Geroz eta ikerketa gehiago, biziraupen gehiago, bizitzeko modu errexago batean, eta seguraski, hobeto egoteko aukera. Bueno, hor, guain inbiarezuna da. Orea bota barroan, eta hori laberatuko deu, 165 gradutan, 15 minutuan.
Eta 5 minutuan egongo dira listo, atera hori bai oztuin behar dute, gero sartuko dio gainetikan indeun tofetxo hau, gero jarriko xugarra peinatua, eta gainetikan oi gutxi bali txokolatia batako jo. Bale, hau, koiara batekin... Emango zu goiara bat, bai, hobeto moldatuko zera, bai. Eta goraino edo erdia? Bai, goraino. Pizka puztuko da labia, baina gero berrio bere lekura etorriko da. Bai, nola ez dakan legamia ikan, eta ez dakan arrautzari ez deun gehiagi arrotu, izango da opiltxo bat, gai eta opil tarteko bat. Bale? Bale, hau listo dakau, hau listo, eta inbiarretena da, baino marian jarri txokolate hori urtutzeko. A ber, nola dijon hau? Bai, oso ondo, hemen urtanto gautakoet, behotzen jarriko deu, eta honekin erabaldikoet. Bueno, eta zu gozo gintza esatezula, desente gozaitituzula, ze gauza prestatzituzu, a ber, kontatu pizkat. Hora indikan gurasoekin biztena. Orduan, klaro, etxean, aitak zuk aldatzen du gehiengoa. Bai. Orduan, neri bakarrik uzten diate hori, postrak egiten. Ze ondo. Bai, niretzat, ondo. Aber nire alabak kaiak bai olako egiteitun, oso salia da, eta pila gustatzen zaio. Prestatzia ere bai. Eta ze gauza prestatituzu, a ber. Nik... Hau ingo izutena abitu, dan aprobetxatuko dugu. Vale. Eman guzu mingaina bat, hau dakatela hemen garbila, dan arrapatu eta barro gota. Nik, esaten diate, ondo egiten detela gaztatarta. Beroa. Epa, bale. Eta tarta labina esateana, Hori da. Ze gauza hona da, Baina, ja, hainez nean nahi txikiar irakusten, da gero ez da gauza gutxi egiten ditut. Bai, osun buen irakasle bilakatu zera txian, Baina beti urtetetze bat, festaren bat bali dago, ingo ez du tarta. Bueno, ingo dut. Eta orduan gazta tarta hori da, zure erreginetako bat, ez da? Bai. Gazilla ingo zu zerbait nezen behinka, ez da? Gutxi. Gutxi? Egia esan gutxi. Pistoa, igual, pixkatola, baina gutxi egia esan. Bueno, hau listo dazkau, labian sartuko ditugu, bueno, igual ontzi bat hartuko ebaz pare, harriko eta hemen txekarriko ditugu, lasai, vale, bat, eta bi, eta esan dakua, 175 gradutan, 15 minutuan, listo eukiko ditugu. Bueno, gurian jarraituko dugu, mila esker, eta jarraitu olako gauza txukuna egiten. Hemen egia esan, asko gustatu zaitakazuen, tailer jatetxe hori. Bueno, hemen, urtu dugu txokolate txurila, bertan botako eta azukre pixkat, eta pralinia, bale. Eta beste aldetikan, kaki hau garbitukoet, eta goxatzen jarrikoet estilakin. Eta azukin gozuna da. Pasteltxo hauek amaitzen hasiko zea, bale? Betu, hau erraz, epela daude, baina azkarri biltzen mazea horra tita, atera bertara, bilak atea, bilak. Ingozuna da, indeun tofe hau, hemen, moztu labanakin pusketa txiki bat eta dotore jarri denian, zeba? Ni pentsade repostera profesionala zehala, Hombre, azukre pixkak egin ez dugu, tanto bat, hola, gozuo ibiltzeko, eta listo. Eta guen botako deuna da, pralinia ere bai pistatxoena. Dana pistatxo erabili dugu gaur, Pistatxo sali altzea. Bai, baina ez dut inoiz hola, hola janik normalean pistatxoa hola poltsa datorrena, eta hori da. Kaskarak enduta ez da. Hori da, bai. Nahiko gorrak eta. Zeiten dut, borobilean, o... Zuna edezuna. Asko gutxi. Nahazu bai jun, betu, airean jun berren, hola, zanpatuta juten basea, gertuko ja kapatxo bat hola, bale? Bale. Eta bestela goitikan juten basea oso nahiko potoluago, nahiko potolo moztu ezu punta hori, baina bueno, fundamentuak inoekiko dugu gaur. Gozo egongo hori. Hau bateako ia, urtu zaigulako, eta hemen lagak berdet pixkate beltzen, gio gainetik botatzeko. Bale, eta esan dakoa kakin jakin jungo naiz, eta bagoaz txerrek itxarraka. Bueno, Amaia, kontatuzuk, zu zergatikan sartu zinan elkartian. Bale, bueno, bazeuden ere familiako batzuk ja elkartean zeudenak, momentu hortan bazkide bezala, gero sartu zian elkarteko konsejora, eta orduan, nik ikusi nun, egunerokoan bazegora, igual momentu hortan justo familian ez genukan inor, baina neukita ginean, eta orduan, nik ikusi nun, azkenean beti laguntza behar dela, eta beti laguntzeko prest. Eta justo gaina hor sartu eta hilabete gutxitara justo aitonari ere detaktatu zioten minbizia, orduan izan zen justo dena hor pixkat dena batera, baina nik uste justo neri hor jabarruan egoteak lagundu ziala. Momentu hortan ere nola aurregin eta prozesu horrekin guztiarekin. Bertan dauden ia jende guztiak elkartean, badaka eser ikusin bat, esan desun bezala bai aitona, guraso, anaien bat eukidula minbiziakin, o badao jende ez dula euki sekula olako... Nik uste gehienak
edo beraiek euki duten minbizia, Ja, salortatik pasatak hori da, edo euki dute familian norbait. Azkenean, elkarte txiki bagea, orduan, egia da baita ere, elkarte barruan, badaudela familia berdineko kide asko. Vale. Azkenean, elkarte txikia gera, eta orduan, hori. Azkenean, ama elkartean dago, bueno, pues laguntza behar baldin bada jungo naiz. Ja. Edo, ezakit, aitona dago, eta aitonak minbizia euki dut ezagutzen dut, elkartean dago ezakit nor, pues. Historia benetan gogorrak entzungo dia bertan, ez da? Bai. Nik igual ez ditut horren beste entzuten, azkenean hori ja izaten da normalean gehiago psikologaren lana, baina bai zuk ikusten dezula pixkator, etortzen den jendea, edo nola etortzen dan, etortzen dela eta igual urrengo astean ja ez dagola. Orduan, bueno, pixat alde horretatik... Gauza positibo kango dira etortzen diela eta gero hobetu diela eta aurre enten duela, ez da? Dago, pertsona berdinakin, igual, bi gauzak ikusi daitezke, igual momentu batean okerrera jodu eta ez da etortzen ingresatuta dagolako, baina bilabetetara berriz etortzen da, eta hobeto nagola, edo ja tratamenduarekin bukatu etela, edo horrelakoak. Behin minbizia da kasunian, hoi betiako gelditzen zaizu zerbait, beti badakit urtero pruebak eta gauzak eta inberko zula. Askotan, guk ditugun pertsonen artean, badaude asko, behin eukidutenak, berriz daukatela, baina igual beste duko batean. Eta hortikan aurrera ja metastasikoa egiten zaie. Eta baina ez dakit den, nik pertsonalki ez dakit den, gehiago daukazulako behin eukita, erreixago eukidezakezulako, edo proba gehiago egiten dizkizutelako, eta orduan... Atera egiten dalako. Hori da, eta... Bilatu egiten dizu erreixago edo. Hori da. Bai, ez dakit ez ziur zergatik den, ze bi gauzengatik izan daiteke, baina, bueno... Bueno, hemen zen musuaz, ezin jau, ez da? Etu nahi zu lixito utzi. Venga, igual pixatu beto, ez? Venga, hartu espatulatxo hau. Venga, hola. Eta, behin, buelta mate josunian, geho besti eman, eta geho jarriko dituzu pistatxituak danian, bale? Eta geho jajungo gara gainetik txokolatiak. Vale. Ni hemen ningoetena hau. Bueno, eta historio, politak eta jendia gustora teatzen da ere bai bertatikan. Ez da momentu eta leku erresa, ez da hortako baino egongo diakasuak. Ez da erresa, baina, bueno, gusaiatzen gera beti oso gertukoak izaten, eta orduan horrek ere laguntzen du. Eta hori, bueno, bazkenean badago jendea etortzen dana, hortikan aurrera igual ja hobeto sentitzen dana, edo ikusten dula beste modu batera aurre egin dezakola gaixotasunari. Eta, bueno, hortikan ere, saiatzen gera guk ere, gure alderdi, zakit, ona ateratzen, egia da guk ditugun voluntarioak askotan saiatzen direla modu pozik bezala aurre egiten, azkenean beraiek dira bizi dutenak, eta beraiek bete esate dute. Barkatu. Bai, lasai, oso ondo indezu, oen jarri pistatxitua gainean. Triste baldin manago, nire gertukoak ere triste egongo dira. Orduan, nik igual gaixotasunari modu on batean aurre egiten baldin badiot, nire gertukoek ikusiko dute, ez nagola horren gaizki, edo ez dela hain grabea bizari gerana, edo... Esaten dute oso garrantzitsua dela umoretsu, alaitsu, azkenean, bueno, gaixotasun, gaitz o histori txarren danetatik ateatzeko umorek asko diteula, ez da? Bai, azkenean... Umore, giro, lagun giro, narropatuta sentitu, ez da? Eta askotan beraik esaten dute, ez dutela denbora guztian gaixotasunari buruz egin nahi. Badakite gaixori daudela. Eta ez dute zergatik egunero... Gehi bat, guztiz kontrakoa, hobeto beste zozertaz aritu, ez da? Eta guk badaukagu gure presidentak, gaixoa izan, ukizun minbizia orain metastasikoa da, eta berak bete esaten du, hilegaben engonean, ez duen behar inorrek guapan egola esatea. Haukat izpioa ikusten naiz. Baina igual bai behar dut, besarkada bat, musu bat, guazen kafe bat hartzea, guazen hitz egitea, baina beste gauzei buruz, ez denbora guztian gai berdinari buruz. Dudi gabe. Bueno, oso ondo. Bueno, indeu, gaurko gozogintza eman dio beharra. Ondo. Bueno, Amaia, eta hemen jendiai, oaindik eta ekarpen gehiago egiteko eskatuko jau, zergatik handa garrantzitsua ekarpen hau egitea. A ber, garrantzitsua da ikerketarako doalako, eta lehen itzen duguna, geroz eta ikerketa gehiago, aurrera ateratzeko erreixago izango da, ez? Aurrera ateratzea erreixagoa izango da. Azkenean elkarte txikiek dirua lortzea zaila egiten zaigu. Zaila egiten zaigu dirua lortzea, zaila egiten zaigu diru hori nahi degun tokira iristea. Orduan, azkenean horrelako laguntzarekin, mundu guztiak
batera lan egiten asko zerrexagoa diru hori lortzea eta diru hori nahi degun tokira iristea. Badakizue lagunak. Ekin, ekarpenei, eman eurra, zuei mila eskerrite zuen lan guztia digan. Zuri, asko. Baizea, gu hemen jarraituko aldeun neurrian, goxatu agazten zuen, eta gaur bai goxo ibiligea. Bezarka ondi bat denoi, eta badakizue ekarpenakin, bizun bitartez, deien bitartez, alde zuen neurrian, ondar guztik, onak dia, ondartzar bat itekota. Mila esker lagunak.